Taldeak aukeratzea da zaila, 3-4 ditutola kutxunak esango nuke bizitzan zehar, aro desberdinetan gustoko izan ditudanak, eta batekin gehatzeagatik, bai, aspalditik datorra eta oraindik ere asko entzutena, In Flames. Diskoak aukeratzea oso zaila da. Aro bakoitzean daukate disko bat, baina bat markatu dagoena asko eta oraindik ere asko entzutena eta baita izan dela pixkat musika estilo baten gehiago badurantz esatu zina, Gojiraren The Way of All Flesh. Kantu eta aukeratzea ez da bat erresa, baina gehatuko ditzen Judas Priestekin Beyond the Dance of Death, baina agian ez originala, baizik eta Blind Guardianek daukan cover da. Naiz eta ez naizen coverren zalia, kasu honetan uste originala hobetzen duela. Kasu honetan etxeduntzen dator, eta Berri Txarraken jaio musika hilabestiko esaldia esaten duna ardi txudia sentitzen gadelako artalde beltzean, ardi beltza sentitzen garen moduan artalde txudian. Esango nuke Opeth taldeko Michael Ankerfeld, abeslaria eta konposatzaile nagusia. Azkenean asko gustatzen zait berak egindako abestiak, eta naiz eta agian ez dan txikitatik jarraitzen dudan musika estilo bat, ezagutu duenetik asko jarraitzen dut. Txikitatik diskak erosi ditut, CD-ak batez ere, asko. Gero streaming mundura pasan nintzen, eta kasu honetan streaming bidetzen duten dut leku guztietan. Lanean, kalean, kotxean asko, baina beti streaming bidez. Gehatzen naiz jo genunean Birreteko Atabalen. Eta esan lekua ikaragarria eta kontzertu izatzen duzuna. Ikusle moduan asko dauzkat, baina esateagatik bat batzerako ataz-mataz asko gustatzen zaitu. Hemen gehatzen naiz 94ko bira uste izan zela, In Flames, Dark Tranquility, Children of Bodom eta Arch Enemy. Batez ere, ordu ezagutuen Children of Bodom, zuzenean, eta orduzik izan da talde bat, utzi zuten arte, asko ditzi zaitela. Diska baino nik uste maketa izan zela, eta lehenengo esango nuk izan zela Legazpiko Antisepsiaren Antisepsia. Orduztik gero, urrengoa izango zen latzen den ediotzari deika, eta diska bezala lehenengoa zutegarren hortzak ez dute. Egia esan, oindela urte batzuk zaila izango zen, baina oain ez ditut asko erosten, eta azkena Durangon zutegarren alarma.